erronka Belgikan izan zen, La Magnetuaz. Eta orain, Johannesburgo. Ado elefant, bagoaz! Apa? Bueno, famatu izateak hori daukaguna eta gaur businessean jongo naiz. Zer daukat? Businessean zer aurkituko dut? Business aurkituko dugu, kalitatea eta hemen, zu deportista zara, ez? Bai. Eta hobeto joango zara eta lo egingo duzu, bai. Etzanda jartzen da, lo egiteko. Lo egiteko, eta daukazu pelikula asko hemen ikusteko, eta musika, inkluso masaje daukazu, ere, bai. Hori bai? Bai. Baina gero ez du neko geistea mentik azkenean. Hemen geratuko zara? Bai, gero bueltatu egiten da? Bai. Bueltatu egon nahiz agian, lasterketa ez du egingo. Eta jatekoa eta holan berezia da. Bai, berezia da, eta kalitatea asko respetatzen dugu, eta, bueno, daukazu entranteak, eta gero bigarren platera, eta edateko. Eta hori 10.000 metrotara, jatetxe batean egongo eginen bezala. Hau bai dela bidai bat ondo hasteko modua. Iberiako lagunei esker, Hego Afrikara egin behar dudan bidaia businessean egingo dut, eta horre dakarren erosotasunaz gozatu ahal izango dut. Nire ondokoek pentsako dut. Zein da kamera zinguratu hori dagoen txikerra hau? Bueno, sarrerako batzuk izan ditugu, eta orain bigarrena aukeran egon da, oilaskoa, gero pastarekin zerbait egon da, eta nik aukeratu dut merua plantxan, pisto ospinolioarekin, eta gulak ditu gero marinatuak erolako zerbait. Hau, txorien eningo dizuet, zuentzako. Hego Afrikara iritsi eta gure aurreneko helmuga Johannesburgo da. Bertan, eta Hego Afrika guztian, 9 hizkuntza ofizial daude. Beraz, ea zer moduz moldatzen garen beraiekin mintzatzeko. Eskerrak bereieteko bat inglesa den, bestela... Iritsi gara Sudafrikara, eta hegazkinetik jetxi bezain askar, Johannesburgora etorri gara. Eta Johannesburgoan egon da, aurreneko gauza bisitatu beharretana, Nelson Mandela egon zan espetxea. Hemen egon zan espetxeratua, eta gaur egon Constitution Hill deitzen da, eta bueno, nik uste dut bisitatu beharreko toki badela. Zoritxarrez, Hego Afrika munduan apartheidagatik dugu ezagun. Apartheid hitzak Afrikans hizkuntzan banaketa esan nahi du, eta horren kontra borrokatu ziren presos beteta egon zen espetxe hau 1983 urtean itxi zuten arte. Isolazio gela, ekaina, beldurra ematen du, Espetxeko horma grisak atzean utzi eta gure gidaren gomendioe jarraituz kale bitxi batera etorri gara.
Pietas museo horren aurkitzen ez. Txikituta dagoen kale honetan, garai batean, kultura eta erlijio ezberdinak elkar bizi ziren, kolorean, dantzan, saltzan eta bizipozean. Eta txuriek hori ondo onartu nahi ez, hasi zuten dena txikitu. Garai hartatik geratzen den bakarra etxe hau da. Eta orain museo bihurtu dute zertarako eta garai hartako Johannesburgo ilunean kolore printza bat lortzea posible zela. Johannesburgo ezagutzen ari garela, kontrastez beteriko hiriburu honek etengabe harritzen gaitu. Kale txirio bat atzean utzi eta segituan sartzen gara Europako edozein hiriburu handitako kale bat izan zitekeen beste batean. Eta bertan, naiz eta biztanleriaren 17% besterik ez izan, zuriak dira nagusi. Bigarren eguna Johannesburgon, eta gaur eguna goizean goiz hasi dugu, egia esan gauza pila dauzkagu ikusteko. Eguna Apartheid museoa bisitatuz hasiko dugu, eta gero Mandela museora goaz. Duela 25 urte horrela ziren sarrerak hemen, txuriak, beltzak, nik argi daukan nondik joango naizen. Apartheid museoa. Inorra sola gabe uzten ez duen tokia. Museo honen helburu nagusia, inoiz gertatu beharrez ziren garai batzuetako oroitzapenak ez ahaztea da. Arrazakeria eta eskubide politiko eza oinarri zuen sistema politiko ankerrura, garai berriei erakutsi eta bere oroitzapenak berriro horrelakorik gerta ez dadin lortzea du xede. Tripak erabat nahazten dituen lekua, baina ikusi beharrekoa, benetan.
Soweto, Southwestern Township, hau da, hego-mendebaldeko udalerria. Apartheidaren garaian, gobernuak zuriendako egokitutako guneetan bizi ziren afrikar beltzak kokatzeko sortu zuen, eta egun, Johannesburgo erditik 24 kilometrora dagoen auzo honetan, ia 4 milioi pertsona bizi dira. Bertan ere denetarik aurki dezakegu. Txabolez eginiko auzo txiroak eta ondoan bilakasi bezalako auzo aberatzak. Apartheidaren museoa bizitatu ondoren Sowetora etorri gara, eta lehen parada Nelson Mandelaren etxea da. Etxea berak erosi zuen bai, baina bertan oso denbora gutxi egin zuen. Beti iesean bai zebilen, eta 27 urte espetxean pasa ondoren, 11 egun baino ez zituen egin bertan. Soweto aberatza ezagutu ondoren, sorpresa txiki bat geneukan zain. Hego Afrikara datorren edon hori erabat gomendatzen diodana. Sowetoko auzoetatik barrena bizikleta itzulia. Pena ez dudala gidaren izena gogoratzen, baina oso tipo jatorra. Hor joan zitzaidan auzorik auzo bertako kontuak kontatzen eta toki bakoitzaren berezitasunak azaltzen. Eta hoien artean ezin falta futbola. Soweton entrenatzen baizuen Espainiako selekzioak 2012 urtean Hego Afrikan munduko txapelketa jokatu zenean. Egi esan guri futbola gehiegi zaigu interesatzen. Shakira pixka bai, dantxa bai, taka, hori bai. Sowetotik jarraika, auzo berezi batean egin genuen geldialdia. Bertan, lehen mehatxariak bakarrik bizi ziren, denak gizonezkoak. Eta 1985 urtean, Nelson Mandelak etxe bizitzak egin zituen bertara familiak bizitzera joateko. Baina jendea, pisuetan bizitzera ohitu ez eta berriro ere lehengo txaboletara bueltatu ziren. Eta horrela dago orain auzoa, etxe ederrak alde batean, utzik, inor bertan bizi ez dela, eta inguruan txabolak eta bertan familia bizitzen. Xelebra benetan. Bizikletan, Xabier Usabiaga handiak esango lukeen bezala, anoa gunea ere ezin falta. And people of Netherlands are famous for music. You know the bump dance? No. Ah man, I show you the bump dance. So it's usually... Eta dantza noski. And then... Ariengo Netherlands. And then get the bump jive, yeah? The bump jive, one more time. Soweto, 1976 urteko gertaera lazgarri batzuek egin zuten famatu mundu guztian.
So the students... Orduan, 15.000 ikasle protestan atera ziren gobernuak ezarri nahi zuen lege baten kontra, eta poliziak, tiroka, 576 erail zituen. Gobernuak Afrikans hizkuntza inposatu nahi zuen, eta ikasleek inglesa nahi zuten ikasi. Gure gidak orduan bere hizkuntzaren berezitasunak erakutsi zizkian, kolse hizkuntza. So in Xhosa, if you want to say I'm good, you'd say ndingumqabaqaba umqabulevini. Maybe you wanna try that? Ndingumqabaqaba umqabulevini. Orlando horretara etorri gara, eta nire asmoa hangoiti salto egitea zen. Baina kasualidadeaz gaur itxita dago. Berriz etorri beharko dut. Egunon, ez badiruri ere, goizeko 7 dira, eta hemen goiz jaiki behar da, bestela gero egiten duen beroarekin, akabo. Azken entrenamendua, hau ere fan bertan daukago, agoaz. Soweto bezalako auzo handi batean, privilegioa da mendipuska txiki bat izatea, korrikaldi batzuk egin eta eguna ondo hasteko. Hemen goian, Porlanesko oian honetako erregea ematen dut. Johannesburgotik ordubete eskasera Sterfonteins koba dauzkago. Bertan aurkitu zituzten agian gure lehen amona izan zen emakumearen izurrak. Toda glamorra. Mrs. Pless. Horrela jarri zioten izena 1957 urtean Sterfontein koban aurkitu zuten garezurrari. Emakume hau duela 2,6 milioi urte bizi izan zen inguru hauetan, eta ziurrenez kobak dituen zuloetako batetik erori eta bertan hilko zen. Egun, bisita gidatuak egiten dituzte koban barna. Kanpoan egiten duen beroarekin plan ezin hobea.
Bukaeran, gidaren esanetan, koaren kanpokaldean dagoen Brown doktorearen sudurra ikutuz gero, sortea izango duzu bizitzan. Eta Mrs. Plesen buruezurra ikutuz gero, jakinduria. Ni biak aukeratuko ditut. Bakarra! Erabaki zaila. Jakinduria. Kobetatik 10 minutura, gizakiaren zehaska deituriko interpretazio zentrua daukagu. Bertan, aurreneko gizakietatik gaur egunera, gure espeziak ze ibilbide izan duen erakusten da. Goiz pasa egiteko lan aparta. Egun pasa eder egin ondoren, Johannesburgon gara berriro ere. Orain, hiriturismo pixkat egiteko garaia da. Lasterketa eguna gerturatzen ari da, eta denak balio du apur bat deskonektatu eta burua beste zerbaitetan izateko. Johannesburgori agur esateko, jatetxe argentinar bat aukeratu dugu afaltzeko. Eta bertan, gurekin horren ongi portatu diren lagunei, opari txiki bat egin diegu agur esateko. Getariako txakolina. Gure txipa turismoeratik lasterketa erara pasatzeko garaia iristen ari da. Baina lehenago hegazkina hartzea tokatzen zaigu, Port Elizabeth hiri turistikora joateko, eta bertatik gure bidaiako helmugara, Ado Elephant Parkea. Iritsi gara Hego Afrikako gure bidai honetako puntu garrantzitsuenetako batera, Ado Elephant Parkea.
Bihar, hemendik inguruan, lasterketa izango dut, 76 kilometro gogoratu, eta etzi joango gara elefanteak eta bertako animaliak ikustera. Azkenean iritsi gara Ado Elefant lasterketa hasi behar den gunera. Hemen daude, 1.000 lasterketa imar dutena, 1.166 kilometro. Ni pixkat motxau egingo dut. 77 hauek urduri daude, hemendik jendia prestatzen gauzak, eta guk orain izen ematera joango gara. It's good to meet you. Are you excited? Yes. Okay. This you need to fill in medical information. Okay. Honako hau, poza da, pozero deitzen da. Eta honek emititzen du seinale bat GPS-ez, holan antolakuntzakoek une oro dakite gunun gauden. Horrelako lasterketetan gaur egun, derrigortzen dute askotan eramatera, eta zerbait gertatu ezkero norbait geldi, ikusten dute geldi da hola denbora luze bat toki batean, gure telefonoak badakizkite, eta deitu egingo ligute esaten, zerbait gertatzen da. Eta zerbait gertatu ezkero guri, hemen dauka botoitxo bat, altzatu horrela, eman, eta orduan honek emititzen du seinale bat, alarma seinale bat, eta deitu eta gure bila. Eta gaina badakite justo nun gauden. Orduan, elefante bat agertzen bada, nik korrika bestaldera banoa, badakite zerbait gaizki dagoela, eta esatu txikiari zerbait gertatzen da. Ondo etortzen dalako tramankula. Izen ematearekin batera, lasterketa hauetan beti opari batzuk ero emate dituzte, normalean beti izaten dela kamiseta bat, hemen daukazue, Ado Elefant. Izen emate egiten denean ordenagailuan, etxetik egiten duzunen internetetik, taia eskatzen duzu, ze taiatan nahi duzun da hori. Orduan hemen eria S, txikila, Supermanena, eman didate. Eta ero boltzatxo bat egoten da beti opariekin. Eta zer daukagun hemen. Beira, hau da nutrizio marka bat, Hammer honedia elektrolitoak, azkenean bihar hemen bero handia pasako dugu, izerdi pila botako dugu, eta katzak eta horrelakoak izaten dira. Zer gehiago da, bueno? Zer da, behia 100, eta moten dolan tezina antzeko lako zerbait, proteinak izango dira. Eta, aiba. Bainuko gatzak, eta hemen instrukzioak nola hartu jartzen du, rekuperatzeko olako lasterketa baten ondoren, jarri bainera beteta gatzeuekin, hor sartu eta horrengo dunean, berrila bezala, beste 150 kilometro korri jego bezala. Horrelako inguruetan tokatuko zego bihar ibiltzea, gora eta bera, zen nahiko gora beratzua da. Bidezidorrak, zabalak hori ez dakit, badakit dala holan sabana hau izango zen azkenean. Eta gaur azkeneko entrenamendua, arratzaldeko 3 emateko dira, bero egiten du, baina bihar hori izango dut, hortan ondo etorreko zait. 40 minutu dauzkat, hemen Ander Galmendiai, mendik besarkada bat, entrenadorea bialdu dian azkeneko entrenamendua. Zeta batean, 40 minutu, zeta bat 126, 140 opada bitartean, eta ero sartu 2 minutuko estualdi batzuk, 160 eta hemen jartzen dit. Animo bihar zigor, kontatuko diazu, gozatu, eta hortara etorri gara gu, gozatzera. Lasterketa aurreko azken korrikaldia. Urduritasuna nabari dut barnean. Bihar horrelako beroa badaukagu ez dakizia gertata daitekeen. Honena, lasai ateratzea izango da. Baina tira, hori orain esaten dut. Ea bihar saltzan gaudenean zer gertatzen den. Afaldu eta ohera, gero lauretan gora. Afaldu eta ohera, baizera. Horrelako toki batean agian bizitzan behin baino ez naiz egongo. Eta aukera aprobetxatu beharra dago.
ezin hoteleko jabearen eskaerari musin egin, eta eguzkiari agur esan bitartean, safari txiki bat egitera joan gara. Goizeko 4:00. Nio, fresko iten du, Dortzala hartu, motxila eta badaespadakoa prestatu, beste korrikalariekin hitz egin, pixkanaka korrikalariak gerturatzen hasi dira, eta dagoeneko lasterketa giroa nabaritzen da airean. Antolakontzakoen azken oharrak entzun, eta bagoaz! Zenbat ero dagoen munduan. Hirurogeita 16 kilometro ditugu gure zain, eta nire asmoa goizeko freskuran ahal diren eta gehienak egitea da. Gero, ia 40 grado espero ditugu, eta bukaeran sufritzea tokatuko da. Ibilbidearen zehar, denetarik izango du. Bide zabalak, bide zidorrak, oiana, sabana, ibaiak... Seguro ez garela aspertuko. Niretzat behintzat, beroa izango da gakoa. Ea lortzen dudan denbora guztia kontzentratuta joatea eta ura ez deskuidatzea. Bestela... Egun da hor baita arroketan jo. Izan, baina... Dezurka matu. Zer botai jatem. Hauek atzez datozenak gorak ondo abiz, eta beraka pixkat baiatu bite duten, eta ingo jetxira honetera diet. Eta bueno, bi datoz. Nuen espero hemen aurrean ibiltzea, así que... Eta 11 kilometroa 2 ordu 40, azkar. Baina, bueno, ana oso korrikalaria, buian txikia, baso txikia dena, polita, baina, ja bero egiten hasia, eta hemen, gure eraten denbara ustean, orain bigarren noa, eta, eusten dien, xoe. Zuen aurrean, parkea eta lasterketa banatzen dituen hesia. Alde batean basurdeak eta bestelako animaliak, eta bestean bi hankako basurdeak.
50 kilometroa iristen, bigarren agindela lau pasan hau, ziztu baten toparan gudanik, ja, bukatzean berdin zei postua, bukatzea toren naiz baita, hirugarren bukatzen badut oso ondo, eta laugarren, bosgarren, seigarren berdin zait. Bukatu bero handia, eta bueno, paisaia ikusgarriak. Gure guruzbide partikularekin jarraitzen dugun bitartean, 54 kilometroko lasterketa egiten duten korrikalariak hasi dira helmugara iristen. Tartean, 76 kilometroko lasterketako irabazlea, Ryan Sanders, Hego Afrikan. Bigarren, Stewart Chaperon da, eta beragandik 3 minutu eskasera... ¡No, corritela! Hasta los cojones de correr. Sego, horra! Oso! Oso! Oso horra benetan, Nik uste azkarregi hasi naiz, hor ni joan bosgarren ero, gero berantzakoan harrapatu ditut eta bigarren jarri naiz da guztua. Baina lasterketa hau, lehenko 30 kilometroa berotzeko dira. Korri askiten da, eta gero igazten da. Bako bide arraro bat, errekak zeharkatu ditugu, goien danak zelaiek, gora bera, eta eguzki denbora guzti. Bero asko, egia esan, lasterketa oso ondo, anoaguneak eta pila bat zeuden, 5 kilometro gura eta Coca-Colak eta isotoniokoak eta zeuden, jateko ere bai. Alde hortatik faltarik ez du sumatu zen. Baina, bueno, oso gogorra. Gogorra egin ditzeko. Nik egin du gogorra. Baina, zizta. Azkenengo 20 kilometroak hau pentsatzen etornez. Horregatik ez dut utzi, Topa egingo dugu, txilo, Sudafrikagatik eta zuegatik, noski? Hau da hau, Hego Afrikara etorri behar nire miresle bat aurkitzeko. Bai, zingotu! The guys, the radio guys are there. Okay. Bihotzez, zigor. Thank you so much. Nice to meet you. Thank you. You gonna run one day? Yeah. Cool, man. So I just... They are absolutely exquisite. I have that heat, which is really admirable. But Zigor Iturrieta. From Spain. From Spain? Ordan ez nahi nizango. And if you were lucky enough to be running next to Zigor on the trail, you're going to be on Spanish TV. Spanish TV? No, Basque TV. Chiloé. Zorionak urrengoan ikusiko eso. Bueltan behira ze aurkitu dugun. Gure gida egia esan artista da, Erakutsi dugu bista hauek, eta hau da Zugber Baiara. Ikusgarria benetan. Oso polita. Torri. Gaur parkera bueltatu gara, eta hemen dago, begiratoki bat horrela laku txiki bat dago, eta batzutan elefanteak etortzen direla. Baina, bueno, gaur ezpada etortzen nuna, gero safarien aterako era, eramango gaituzte, eta, bueno, espero dugu zerbait ikustea.
You can eat it, you'll see, it's very good. Hola, elefante jaten dutela. Hogan, limoi zaporea. Osua, bera. Ederra do elefant parkea. Gu lasterketagatik etorri gara, baina eskaintza zabala dauka bisitarientzat. Atzo sufritzea tokatu zen, eta gaur gozatzea. Congratulations! You made it on the podium, huh? Very, very nice. Hemen gaude Sianekin. Bera da lasterketa honen antolatzailea eta buruan. Berari esker gaude hemen, eta bera montatu zigun dena, prestatu zigun hona etortzea, izen ematea, eta dena, eta informazio guztia bera bialdu zian nola izango zen lasterketa, dudarik ero baneukan, eta egia esan oso ondo portatu zen gurekin. Eta, lagun handi bat egin dugu hemen, eta, gu konbidatu dugu baita, Euskal Herria etortzeko lasterketa bat egitera, eta etorriko dala. Toen pixka kontatuko digu, historia nola izan zen, lasterketa honen historia. Sianen esanetan, duela 13 bat urte hasi zen olako lasterketak eta antolatzen, eta bost bat urte da mazki lasterketa honekin. Eta azken 3 urteetan gaur egungo formatu honekin. Hau da, 100.000ko lasterketa, 166 kilometro kontuan izan, gero 76 kilometrokoa nik egin nuena, eta ero 54 kilometrokoa. Egun, Hego Afrikan dagoen lasterketa garrantzitsuenetakoa dela bereiena, eta urte askoan horrela jarraitzeko asmoa daukatela. Thank you very much. Okay, and obviously the 100-miler, you know? Well done. Thank you. Enjoy the rest of your tour in South Africa. Thank you very much. All right, you go. Omendatu digute safarian atera baino lehenago Urguasi interpretazio zentroa bisitatzera. Hortara goaz. Zentro honetan parkearen historia kontatzen da, eta bertan aurki ditzazkegun animalietako batzuk ikusgai daude. Informazio baliagarria dena ondoren parkean barna ibiltzeko. Folks, sit back and relax. Hope you're going to enjoy it. Let's go and see if we can't find a few animals. Parkeko gidaren lehen azalpenak eta bagoa safarian. Zer da hau? Elefanteak ikustera etorri eta lehen geldialdiak kakalardo bat ikusteko? He's advertising to the females. I'm here. Orain esan digu gure gidak, atzo egin zuen beroa lasterketan hor erdi hilda junitzena, elefanteak ikusteko oso ona dela. Gaur eguzkia juntzaigo, euria daukago, eta neko eguraldi petrala, esan digo, elefanteak ikusteko niko zaila dela olako eguraldiak. Ordea, hemen 7 elefantea daude eta 10 lehoi. Lehoiak erraxagoa dela olako eguraldiekin ikustea, eta suertea badaukago, ikusiko ditula, baina 10 bakarri daude parke guztia, eta hau ikusgarria da. Suerte, un día beharko zan, ingo gana, igual kamera botako dut, ino botako dut, eta agian urbiltzen dira. Txoriak, ostrukak, hau emea. Zebrak, txori gehiago, zebra gehiago, zebra jolasean, bufaloak, eta elefanteak? Non daude elefanteak? Bueno, hau beste gauza bada. Parke guztia dago inguratua esi honekin, esia gainera dago elektrifikatua, zer lehen bere gaian elefanteak botein zituzten, esiak ladaina jaten joateko. Eta dena inguratua orduan ja parkeko animaliak ezin diatera,
Eta, bueno, ez dakigu nor dagoen ezean alde batean, ero bestean, hau zoba da, agian gu gara berei begiratzen gaituztena. Ikusgarria benetan parkea. 220.000 hektareetan dozenaka animalia basati ikus ditzazkezu bere egunerokotasun lasaian, eta zu tartean argazkiak ateratzen. Paisaia ikusgarriak eta begiratzen duzun lekura begiratuta, beti dago zerbait txundituta utziko zaituena. Hori bai, lehoirik ez dugu ikusi. Beira, ado elefanten 3. eta afrikanozen ere 3. etxola. Esaldi hori asmatu zutenean hori gerlariaren deskantzoan ikuste dut olako zerbaitean pentsatu zutela. Beira ze hoia, eta nien txikilla, ni handia, handia nahi, baina. Zabaletara ingizte. Beira, zabaletara loiteko moduan. Ni hemen seme alabaekin, familiakin lauro sartzen gara hoian hemen. Hemen bikotiakin etortzez da eta WhatsAppiatzen. WhatsAppa nuntza dela estana hemen da. Beira. Izarrak izango gazio moduan, hemen gauian. Ostra, haber gaua, noiz iristen dan. Zer nibela, ez? Batzu bainera ditzen diote, ne tamainako jentiak honi piztina ditzen diogu. Dutxa, bat, bi, eta beste bat. Dutxa bat, hau holan heltzeko. Gero besti horrek itxurri euria ematen du moduko horietakoa, lehiua hor, eta kalian ere dutxa. Hau ikusgarria da, hemen etorri, ateatzen zera txorien kantuakin, hemen, eta... Baina nik gaur uste dut, goratzen zarete nola eman ziguten, etzi erakutsi nizuen boltza eman zigutena korrikalariei, eta nola zauden bainuko gaz batzuk, horre rekuperatzeko ziren, bagizu nuen erabiliko dituan gaur ez. Betetzen jarriko dut, eta aldatzera noa. Lasterketa, safari eta bestelakoak atzean utzi ondoren, gure azken eguna turismo apur bat gehiago egiten bukatuko dugu. Eta horretarako, Port Elizabeth aukeratu dugu. Gure azken eguna Hego Afrikan. Gaur, Port Elizabeth hiriburura iritsi gara, eta bertan, Hego Afrikako kostaldeko giroa ezagutuko dugu. Hego Afrikako hiri turistikoenetako bat dugu Port Elizabeth. Hondartza, parke politak pasiatzeko, monumentu eta eraikin historikoak, toki aproposa egun batzuk bertan lasai pasatzeko. Eskultura honek adierazten du nola joan ziren herritar guztiak Nelson Mandelaren eskutik Hego Afrika berriaren bila. Port Elizabeth zainduz, Fort Frederick gotorlekua daukagu. Inglesek 1789 urtean eraikia eta egun monumentu nazionala dela. Bai, neskak, ni naiz, txorienekoa! Hemen daukazuen liburutegi hau egiteko, harriak Inglaterratik ekarri zituzten moztuta, banan-banan, eta gainera bakoitza zenbakia zeukan, eta ero hemen bakarrik behar zituen, montatu.
Gure azken orduei zuku atera nahi diegu, eta Willy gure gidak beste sorpresa txiki bat prestatu digu. Baskaria, gaur itxasoan baskalduko dugu suerte pixatekin, pinguinoak ikusteko asmoarekin goaz, eta ez dakit, a ber, bota kagei izugu nite. Gure asmoa, Port Elizabeth ondoan dagoen San Croix irlara gerturatu eta bertan dagoen pinguino afrikar kolonia bizitatzea da. Baina hori, itxasoak esango du. Itxaso txarraren ondorioz, pinguinoak ezin geratu gara, baina lasai. Sanrek zentrura etorri gara, eta hemen hartzen dituzte gaixorik ero zaurituta dauden pinguinoak bertan sendatu, eta behin indar berrituta daudenean, itxasora bueltatzen dituzte. Otzota da? Bai. Pinguinoak ikusiko genituela zine egin dizuet, eta hemen dauzkazue. Pinguino afrikarrak. Pinguinoak eta arkaitzak. Kostalde malkartsu honetan, hainbat eta hainbat itsasontzi urperatu ziren, eta oraindik altxorra handiak daude bere uretan urperaturik nork bilatuko zain. Ez dakizue, beha niri itxasoak kriston gozea ematen dit. Gaurko osteratxoa da gero, jatetxe ontara etortzeko gomendatu digute. Agian inguruko jatetxe hoberena. Baina hori bai, askar afalduko du, ze sorpresa txiki bat daukazuetzak. Hello Mark, how are you? Hey, how are you? Sigor, nice to meet you. What are you doing? I'm just preparing for tonight's dinner. Gurekin bar daukagu, Fuxin jatetxeko nagusia eta sukaldaria. Horein galdetuko du pixkat, nolatan Hego Afrikan, kontatu zuen horrelako jatetxe bat Japoniarra, ez? Era, etorkizunean, ze asmo daukan, kontatzeko pixkat historia kontu guzti honena. 17 years ago, I got it. Tipo jatorra gure, Mark. Sukaldaritza Japoniarra izan ikasten bere maizuarekin, eta ondio berarekin lanean dagoena, eta horrekin jarraitzen du. Guretzako benetan afari berezia jarri zuela. Osagai bikainak, arte handiz lan egindakoa, eta tartean plater nagusia. Jengibrez beteriko urraburua. Lime and garlic and Sichuan pepper and chilies. Jengibrea moztu, artista benetan labanarekin, ondo bete urraburua, limoia, gatza, gatz gehiago. Eta gero lurrunetan egosi, belar batzuekin, ez da gizertzian, hola, zer bantzeko batzu. Eta noski, Euskaldunak ere olako harrera on baten ondoan, guk ere esinatzen utzi, oparia gure partetik. Orain erateko ez, hori gero Andreakin. Txo. Badakit,
luze dijo hau, baina itxoen pixkat, sorpresa txiki badauka zuentzako. Bidaia bukatzeko modu ezin hobea. Feder Marquez zentrura etorri gara, eta hemen daukagu Sudafrikako organorik handiena. Gurekin, Albert Trotsky maisua daukagu, eta zuentzako opari txiki bat daukagu. Espero dut, zuek, nik bezain beste gozatu izana herrialde zoragarri honetaz. Bere historia beltza atzean utzi eta etorkizunari ilusioz begiratzen dion herri bizi bat ezagutu dugu, eta bihotzez onena opa diegu. Ni ziur berriz ere bueltatuko naizela, baina aurrena beste abentura batzuk bizi beharra daukat, eta espero dut zuek guztiok gurekin egotea gure hurrengo bidaian ere.